erronka handi samarra dugu hemen Iruñan, Iturrama auzo honetan, ikaslei euskal kultura erakutsi, euskal mundura barneratu eta kontzientzia hori piztu du. Hori da gure erronka nagusitako bat, ez? Eta orduan horra begira DBH bigarren mailan badu martxan proiektu bat. Iturramaldia izena du, Euskaraldiarekin lotuta dagoena. Orduan horretan eki proiektua egokia iruditzen zaigu. Euskal Herrian sortua izanik ikuspegi guk helarazi nahi diegun ikuspegia ematen du, ez? Gu hemen Iturraman ari gara, nolabait modu kooperatiboan aritzen eta produktua garrantzitsua da noski, baina prozesua bera ere bai. Eta prozesua delako horretan ekik asko errazten digu ibilbidea nolabait esateko, ez? Are gehiago orain lege berria pixkat ezagutzen hasia garela, norabidea zein den ekik bide horretan dagoela, iruditu zitzaigun bere garaian eta gaur egun ere bai. Eki bezalako materiala, gaitasunak eta testuak, ulermena, sormena, adierazmena eta hainbeste lantzen duen horretan, batzuetan pentsa dezakegu gramatika edo olako gai lehor, baina beharrezkoak diren horiek falta direla. Orduan, bada beste eskaintza bat, betiko harik eta proposamenak eta gramatika lantzeko adibidez, horiek ere da nondik hartu eta hori osagarri garrantzitsua da. Metodologia eta gaitasunen inguruan aritzen garenean ebaluazioa. Ebaluazioa oso garrantzitsua da. Ebaluazio gabe ez dago ikaskuntzarik edo ez dakit horrelako zerbait izan daiteke. Rubrikak sortzen aritzen gara, erabiltzen aritzen gara. Eta hor ekik ere proposatzen ditu rubrika. Proposatzeak berak bada irakaslearendako informazio bat, ebaluazioa gauzatzeko ziurtasuna ematen duen tresna bat da, ez? Material honekin, metodologia honekin ni behintzat ziurrago sartzen naiz gelara, eramaten dudana gehiago sinesten dut. Eta hori iritsiko zaielakoan nago.